Miren Lazkano naiz eta urbizietan piraguismo eslaloma egiten dut. Gure kirola ibaietan ibiltzea da, azken finean korronteak egiten ditu mugimendu desberdinak eta gure helburua izaten da jartzen dizkigute ate batzuk zintzilik, bi koloetakoak, gorriak eta berdeak. Berdeak pasa behar ditugu zuzen korrientearen zentzuan eta gorriak alderantziz. Normalean gorriak egoten dira arroken atzean eta korrientea gutxiago izateko. Egunero entrenatzen dugu, astean egun guztietan, batzutan 2 aldiz, eta asko mugitzen gara mendikadarea korrente desberdinak, ibai desberdinak eta ezagutzeko, eta horrela gure habilitatea hobetzen joateko. Kontxan hasi nintzen, hemen Atletiko San Sebastianen kursillo bat egin nuen, udako kursillo bat, nera nahiarekin eta lagun batzuekin, eta esan ziguten aber nahi genuen jarraitu, hemen ibiltzen, eta hasieran ez neukan ilusioan diri, baina gurasoek eta pixka bultatu ninduten, eta azkenean orain arte, hemen. 2008an hasi nintzen udaran eta orain arte. 2015an Europeo Juniorrean ziarrezko domina lortu nuen, hurrengo urtean 2016an munduko kopa batean ziarra ere bai, eta lehengo urtean Europako txapelketa 23 urte azpikoa irabazi nuen. Nire helburuak munduko eta Europako txapelketa absolutuetan dominak lortzea, gutxienez finala, eta gero munduko edo Europako 10 hoberenetan lehia edukitzea, eta noski Joko Olinpikoetara joatea eta bertan emaitza on bat lortzea. Egia da Tokio gure modalitatean bat neskak lehenengo aldia izango dela Joko Olinpikoetan dagoena, orduan zaila izango da, hurrengo urtean da plaza olimpikoak banatzen dira Seudurrielen iraila inguruan, eta lehenengo plaza lortu eta hurrengo urtean ja selekzio probetan lehiatzeko aukera izango dut, baina Londres. Ondo ematen naizen jendearekin ibili, ondo pasa eta saiatu. Errepikapena, denbora guztian berdina egiten egotea. Maialen Txaurraut edo Jessica Fox. Normalean gure kirolean gorena iristea Joko Olimpikoak irabaztea. Fruta. El diario de Noa. Girls Like You, Maroon 5. Open, Andrea Gasirena. 2, urdina eta arrosa. Txerria, lagunekin ibiltzea. Nire helburuak lortzea egun batean.